Nafarroko gobernuak bilera egin du Nafarroko nekazaien elkarteko ordezkariekin. Bertan, egoera aztertu dute elkarrekin eta nekazaritza jarduretan kontu handiz ibiltzea erabaki dute datozen egunetako aurreikusita dauen baso zuten arrisku handiaren aurrean. Bileran elkarrekin aztertu duten zuten arrisku handiko eta muturreko egoera, egun hauetako temperatura altuak direla eta nekazaritzako eta uztako lanetan foru erkidegoan suteak prebenitzeko, zaintzeko eta itzaltzeko planean ezartzen diren prebentzio murrizketak aplikatu direla, hain zuzen ere, maiatzaren 25 eguneratua. Plan horrek nekazaritza eta basogintzako makinen lan baldintzak arautzen ditu, indize oso altua edo muturrekoa dagoenean, meteoalerten maparen arabera. Nekazaritza erakundetako ordezkariek erakutsi dute prest daudela uzta lanetan prebentzio lanetan laguntzeko eta hain zuzen ere nekazaritzako kooperatibek beren bazkideen artean banatuko dute alerta mezu bat, araudiak ezartzen dituen murrizketez gain, arreta handiz jokatzeko gomendio batzukin, hala nola, uzta lanak goizeko lehen orduetatik egitea, eguneko bero ordurik beroenak saiestea, edo basoen, edo hirigunen ondoan lan egitea saiestea bertzea. Atzokokin alderatuta, temperaturak gora egingo du pixkanaka eta maksimoak 38 gradu ingurukoak izango dira gaur hortzeguna eta gora egiten jarraituko dute. Igandean, 42 gradu arteko tontorretara iritsi halko dira, Nafarroko hainbat zonaldetan bestalde temperatura minimoak ere igo egingo dira asteak aurrera eginala. Haizeari dagokionez hegoaldeko haizeak nagusituko dira, landarediaren hezetasuna gauez berreskuratzea zailduko dutenak, berez lehorra dena azken astetan prezipitaziorik ez dagoelako. Nafarroko gobernuak atzo adierazi duenez, ados dago Nafarroan etxebizitza izateko eskubideari buruzko maiatzaren 10 foru legea aldatzen duen foru legearen proposamena aintzat hartzearekin. Proposamen hori Kontigo Navarra, Zurekin Nafarroa, Nafarroko Alderdi Sozialista eta EH Bildu Nafarroa talde parlamentarioek bultzatu dute. Alokairuko etxebizitza babestuak modu iraunkorrean blindatzeko helburuarekin. Alokairu edo alokairu eskuragarriko erregimenean kalifikatutako etxebizitza babestuak behin betiko kalifikatu zirenetik 21 urte igaro ondoren saltzeko aukerarik izan ez dadin, gaur egun ezarrita dagoen moduan. Nafarroko gobernuak familia haurretan erabei laguntzeko 2025-2030 estrategia integrala onartu du. Datozen urteetan haurrei, nerabei eta haien familiei zuzendutako politika publikoak bideratuko dituen tresna da. Haien eskubideak benetan gauzatzen direla bermatzeko eta haien ongizate aukera berdintasunean sustatzeko. Estrategiaren referentziazko populazioa Nafarroko haurretan nerabe guztiak eta haien familiak badira ere, arreta berezia eskaintzen die kalteberetasun egoeran daudenei, hala nola pobreziako edo gizarte bazterketako arriskon dauden adingabei, indarkeriaren biktimei, desgaitasuna duten personei babes sistemaren tutoritzapeko adingabei, guraso bakarreko familiei edo familia ugariei eta haur migratzaileei, edo egiturazko desberdintasun egoerei aurre egiten dieten kolektiboetako kidei. Estrategiaren xedea da haurren eta neraben eskubideak erabat gauzatzen direla bermatzea, haien garapen integrala sustatuz eta haur pobreziaren zikloa hausten lagundu. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran eta lurralde kohetsiorako departamentuaren ekimenez araudia aldaketa bat onartu du eta horrela, industrialdeak eta industria jarduerak ezartzeko baldintzak eguneratu eta egokitu dira. Enpresa ekimen berriak abian jartzea erraisteko, batez ere lurraldean despopulazio arriskuan aurkitzen diren eremuetan. Industrialdeen eta industria jardueren lurralde ezarpenaren erregulazio indarrean dagoen hirigintza araudira egokitzeko beharrari erantzuten dio aldaketak. Aldatu nahi den araua, 1980ko hamarkadan onartutako hirigintzari buruzko foru legeak garatzeko eman baitzen, baita egungo hirigintza zuzenbidearen oinarriak finkatu baino lehenagokoak ere.
Gogoratu behar da erreforma honen helburua landa ingurunea garatzea dela Nafarroaren lurralde garapen iraunkorra orekatua eta kohesionatua ziurtatzeko. Horri dagokionez, landa lurzorua lurralde hiriburutzat eta despopulazioaren aurkako borroka faktoretzat hartzea proposatzen du. Baliabideak, ekoizpen lurzorua eta jarduera ekonomikoak hartzeko gaitasuna erraisteko lurzoru urbanizagarria zuzenean existitzen ez den edo eraikitako ondare dagoen testuinguruetan, baina askotan gutxiegi erabiltzen diren azpiegiturekin. Nafarroko larrialdietako zuzendari ordetzak emanen die hasiera 2026ko San Ferminei. Txupinazoa jaurtiko baitu udaletxeko balkoitik. Osasun langilek San Ferminetan egiten duten lana baliotsi nahi du hautagaitzak eta enzierretarako dispositiboaren garrantzia azpimarratu nahi du bereziki. Emandako 11.740 botoetatik 3.775 boto jaso ditu Nafarroko larrialdietako zuzendari ordetzak, boto guztien 22,12%. Joseba Ziron Iruñako alkateak jakiteren mandu hautagaitza irabazlea eta ekitaldi horretan Klingien, Luis Fernandez eta Miren Oskarizekin izan dira Nafarroko larrialdietako zuzendari ordetzaren izenean. Orain San Ferminei hasiera emanen dien metxan nork piztuko duen erabaki behar dute. Hautatuek hauxe esanen dute jaiei hasiera emateko Pamploneses, Viva San Fermin, Iruindarra Gora San Fermin ekitaldia arautzen duen alkatetza dekretori jarraikiz, hitz hoiei ezin zaie beste zer gehitu, ez iritzia adierazten duen hitzik eta ez bestelakorik ere. La Escalarika de San Fermin Peñak proposatu du Nafarroko larrialdietako zuzendari ordetzaren hautagaitza. Helburua da larrialdietako osasun langilek San Ferminetan egiten duten lana ikusarazi eta nabarmentzea, bereziki azpimarratuta egunero entzierretan gertatzen diren ezbeharrei arreta emateko egiten duten esku hartzeak. Zederna Garalur elkarteak Bidasoko bide berdearen luzapena inauguratu zuen atzo Doneztebe eta Elizondo arteko lotura osatuz. Bide berdeak tren txikitoren aintzinako trazatoa jarraitzen du 1888an mehatze tren gisa sortu zena eta 1916an Baztanaraino luzatu zena bidaiarientzako tren moduan. Gaur egun bide berde gisa berreskuratzeak aukera ematen du trenbide ondare hori ikuspegi garaikide batetik berrinterpretatzeko jasangarritasunarekin, osasunarekin, aisialdi aktiboarekin eta ingurunearekiko errespetuarekin lotuta. Doneztebe Elizondo tartearen luzapenarekin korredoreak 57 kilometroko lotura jarraitua lortu du Irun eta Elizondo artean. Zehazki 15,4 kilometroko tarte berriak Doneztebe Legasa Narbarte Oieregi, Bertizko Parke Naturalaren ingurua, Oronoz Mugairi, Arraioz Lekaroz eta Elizondo zeharkatzen ditu. Proiektuak balio handiko azpiegitura ziklista eta oinezkoa sortu du bai tokiko biztanlentzat, bai lurraldea bisitatzen duten personentzat. Proiektua Zederna Garalurrek kudeatu du, Construcciones Mariezcurrena SL enpresak gauzatu du eta Krean enpresak zuzendaritza teknikoa egin du. Guztira 2.071.526 euroko kostua izan du. Eta esku hartzen nabarmenean artean Lekarozko egurrezko zubi pasabidea dago inbertsiorik esanguratsuna.